Kaixo, has gaitezen aste ekonomiaren beste emanaldi batekin. Euskal ekonomiaren termometroak 2024ko baliorik altuena lortu zuen martxoan, 84,5 punturekin. Horrela, urte bat bete du hazkunde leuneko eremuan, eta hori ez da gutxi zurrunbiloen testu inguru honetan. Aurrekoaren aritik, 2024ko lehen hilabeteetan, Euskadin alde horretan 2014tik eratutako enpresa kopururik handiena lortu zen. Aldi horretan, 62 milioi ordaindu ziren. Ekimen pribatuak aukera berria zabaltzen jarraitzen duenaren isla. Azkenik, martxoan, Euskadiko KPIa 3,1an kokatu zen. Aurreko datuaren 10 bat gainetik. Elektrizitatearen beza 1,21 igotzea azaltzen du. Neurri handi batean, gorakada hori duela urtebeteko KPI ia berdinarekin. Hurrengora arte.